nik konflikto bat jarri nahi nuen, ez? Idazle batek bere ustez errealitatea islatu nahi duen idazle batek kasu honetan, nahiko novela errealista bat idatzi du, eta gainera konflikto, gaur egun pil-pilean dagoen konflikto bati buruz, etxegabeen auzia, kontrastatu nahi nu hori benetako errealitatearekin, ezta? Eta kasu honetan, idazleak ustez dituen sentimentuak eta errealitateak erakusten dion beste aldea, nola konturatzen den azkenean, uste baino faltsuagoa izan dela bere fikzioa, ez? Novela idazten duenean zer imaginatzen zuen eta gero errealitatean zer gertatzen den. Eta beste alde batetik nik uste dut baita ere dramaturgikoki eta antzeslan bezala nik uste dut joku oso interesantea dela interpretazioaren aldetik ere bai, estetikaren aldetik, nola fikzioa askoz estilizatuagoa da eta errealitatea apur bat zikinagoa da, ez? Klarak novela idazten duenean imaginatzen du kalean topatuko balu segurazki etxera ekarriko lukeela, ez? Bere etxean agertzen denean benetako Manuela. Txundituta geratzen da, ez dakiz egin, gainera etxe txikia da. Geratzearen arrazoia da arrazoi krematistiko bat, hau da, liburua argitaratu berria dago, jendeak jakin dezake, zeren Andra Azar horrek sare sozialetan mugitzen da apurtxo bat, jendeak jakin dezake benetako Manuela joan dela bere etxera eta ez duela hartu. Horrek liburuaren salmentari sekulako kaltea egingo lioke. Orduan, editorearen aholkuari jarraituz, etxean gordetzera behartuta sentitzen da liburuaren salmentari kalte ez egiteagatik. Ez da arrazoi solidario bat, kontraste horretan konturatzen da, ze liburu faltsua idatzi duen, ez? Eta orduan galtzen du erabat idazle bezala zeukan konfiantza. Nik ere ez nuen Klarak egiten duen okerra egin nahi, hau da, Klarak ez dakit nahi edo nahi gabe gai hori erabiltzen du pil-pilean dagoelako, nolabait ere oportunismo pixka batekin, ez? Idazle batek zergatik idazten du, zertarako idazten du, eta zenbateraino dan zintzoa, horrelako gaiak jorratzen ditunean, zenbaterako den zintzoa edo zenbaterako den oportunista.